Miguel Sagastume Eibarko Urki baserrian jaio zen 1921an. Aitak trikitixa jotzen zuenez, txiki-txikitatik sartu zion Migueli musikarekiko zaletasuna. Eta semea musika hezkuntza ona izatea bihurtu zenaren helburua. Horrela, 10 urte zituela, urte askoan Bergarako bandaren zuzendari izandako Miguel González Bastidarengana bidali zuen akordeoia ikastera. Mutikoa zela, ondo ezagutu zuen Eibar Bergara trenaren ibilbidea. Hainbat urtean jaso baizituen Bastidaren klaseak. Herriz zebilen zirku baten egin zuen aurkezpen ofiziala Eibarren. Bertan jokatutako akordeoi lehiaketan lehen saria irabazi zuen Miguelek 14 urterekin. 16 urte zituela, Kolumbia diskoetxeak disko bat grabatzeko aukera eman zion. Trikitixak eta dantzarako beste musika batzuek osatu zuten diskoa. Sasoi hartan, oso arrunta zen Eibarren ongintzako kontzertuak egitea. Haren abilezia zela eta jada ezaguna zen Miguel Sagastume. Eta horietako kontzertu batera gonbidatu ondoren, Urkiko Magoa Goitizena jartzea erabaki zuten antolatzaileek. Harrezkero, izen horrekin ezagutu dugu.